Aztetik aztera literatur margo bat ekartzen dugu komatxo artean saiora. Gure gero honetan margo edo kuadro ugari bildu dugu da. Urtean zehar egin. Literatur jarraitzaileek margo hauek ikusteko parada izaten dute. Edo tira, irudikatzeko parada. Gaur margo berri bat ekarri dugu. Ele zaharren bidetik. Alazen izena margoak, edo kasirako liburuak. Egileak berriz Martin Anso. Eta hori bezala liburua ezagutu baino lehen, edo eskutan hartu baino lehen, marraztu ezagun gure solaskidearen soslaia. Martin Anso Donostian, jaiozen mila beratzen eta iruro gehiak esateko nuen. Iruro iban, alegia. Kazetaria dago bidez, La Voz de España egunkarian azitzen lanean, gero eginen, egunkari hori ziten arte. Gaur egun gara egunkarian ari da. Eta gaur aurkeztuko dizuegun liburua, dagoeneko aurkeztu dizuegun liburua, ere zaharren bidetik gara egunkarian argitaratu ziren 2000 eta 2003 garren urtean bitartean argitaratutako ere zaharren dira. Bere lehen liburua da, eta besterik ez. Izenburua gogoratzea baina ez dugu bere geratzen sarreran egin bezala. Ere zaharren bidetik. Bueno, Martin, kaixo, ongi horri. Kaixo. Tira, jabetu zara dagoeneko gure sarreran azaldutakoarengatik, astero ekartzen dugula liburu bat eta margo gisa aurkezten dugula, idazleak etortzen zaizkiguna, batzuk idazletzat daukate beren burua, beste batzuk esatik ez. Dena dela, ekartzen dituzten liburu edo dagoeneko, ekarri dituzten liburu diekin, hemen badugu alako liburutegi edo alako pareta ondo arnituta, margoz gainezka eta horiek osatzen dute literaturaren paisaia. Zuzer horrek ezagutzen duzu, segitzen duzu euskal literaturaren paisaia, edo euskal literatura bera? Ni nagoen lekutik oso panorama zabala ikusten zait, gertatzen nagoen leku horretatik ezin dudala dena ikusi bakarrik zuaitz. Ondi batzuk edo zuaizka txiki batzuk, baina panoramika oso zorik ez dauzak. Eta horrela euskarki galdetzen dugu, eta nola ikusten duzu zure burua, paisai horretan ikusten duzu, Martin? Ez, nik euskal literaturaren panoraman ez dut parte hartzen, nire agertzen bali izan anekdotikoak izan. Nola nahi ere, irakurle bezala. Dena ere, liburu bat plazaratu duzu, eta horretarako ekarri zaitu, liburuaren gainean jarduteko. Aipatu duzu irakurle bazara, baduzu literaturaren barruan, edo zindela ere, eta zentralia aratago joren gara, eta euskal literaturaren paisaia aratago joanez, nahi duzun bezala, genero kutxun bat, nahi dute guztoko zerbait, zailua dela, poesia dela, zerbait ezateratik ipuin esan dut. Pizka denetatik irakurtzen dut, saiatzen ez irakurtzen, eta bat ez gazten irakurtzen dudanean, ez ensaioa, baina bai historia edo ensaio, historia oso goko dut. Bueno, idazle gisa ekarri zaitugu, baina batez ere, lanbidez eta hori bidez kazetaria zara, gara gaur egun, nola matu zure lanbidea, nola ditekatarren, eta beti ere osatzen dugu soslaia, ikatu dugu soslaia, eskatu. Albezela, eta begizak egaldu behar lan ajenkoaren madrikazioa dela, eta ez kasualidades. Ez kasualidades, baina gustora. Bai, batzutan beste tamaino gehiago. Esan, egiten dituzun 10 gauzetatik, bezain kazetaritera, goietako gehienek ez dituzte azeretetzen, baina tarteka, eta nahi ez, lanbide honek ematen zu aukera, lanbideetan, munduarekin harreman, edo mundu jakin batekin harreman, egoteko aukera bat ematen zu beste duzien lanbideek ematen ez dizuna. Eta bizkutetan haritze horretan zen moduz, eta hortarako ere trebezia, garbeita, Eta dio, gaztelania, euskera, bintzatu nahi ikusiko duguna, garan argitaratuta, lan mardula da gaur, eta euskera nahiz gaztelaniaz, eta zamorretan, ondo, ondatzen zea.
beti egin izan dugu horrela, eta pentsatzen dut, bietan makari, baina, bueno, hori da, gure bat, hori da. Hori bidea. Txarra ere ez da izango, nik zenbat hizkuntza gehiago erabili. Nik ez nuen hori aldertarik aipatu baizik eta hala ere beti ere bietan jarrita egon behar dela. Eta registroak aldatu. Aldugun egiten dugu. Aldugun egiten dugu, esaten dugu, edo zan digu Martin Anso kazetariak, ele zaharren bideti liburuaren egileak, eta bueno, duen egin badu, bueno, zerbait majo egin duela esan ezake, ele zaharren bidetik, azaldu ikusten nundin duela liburu esan dute, eta barrura paseaz, barrura denboraren arabera sartuko gara gero, baina bueno, nola gustatu den. Bueno, nik lehendak oso gustuko ditut, eta uste dut egin nabaritzen zegala. Eta tarteka ere, elkarrekin bazkalo izan dugunean dagoela, gustatzen dut, historiak, ez bakarrik lehendak, lehenda esaten dut, baina hor tenetatik dago, herri ipuineak eta ipuineak erauzitako. Eta alako batean, azken orrialdeko panorama garritzen ari zirela eta horrela, zuzendaria gara jartan zuzendaria zenak Martí Izturroak, esan zian joden, Martí, zaitek ez duzu aztean behin, lehenda, baina ez tartalorenak eta denok ezautzen ditugu nahi, baina zut kontatu dituzu nahietakoak. Aldez horretia... Ezautzen ninduako. Eta, bueno, bai ezko eman nion, eta, bueno, usteak kompromiso hartu nuen, da, ala indugu, jarri baztero, eta... Baina, bueno, egunkari batean azaltzetik, liburu izatera pasada horrek esan nahi du, bueno, bere amazuela, ekarri zuela, arreta, bere ganatuko zuela. Zorrengo parte izan da, alberdanian argitaratzea, eta nola gozatu da. Bai, zaila periodikoan bukatu baino desentera nago, ditu zian Ignacio Mujita, eta esan zian interesatuta zeudela, eta ez zidan, primeran. Egun normalean, esan nahi da, atzoko periodiko baino tarragorik ez dagoela. Eta gu hiltzen gara normalean gure trinxeratik, eta ez dakigu benetan egiten duguna inork irakurtzen duen, merezik duen, edozein puntuaren, merke dizuten bigarren buelta egiteko aukera, eta perfecto. Bago, baten bat ala ere, Bai. Lau batzeko edo... Bai, ama, ero... Bueno, kasontan alegia, mugikei dagoela, Ignacio zegoela, eta gauzatu ere, eta, bueno, politika gauzatu ere, guk hartzen dugu liburu eskutartean, eta hau sentitzen da, objeto bezala goxua dela, bueno, azaletik azten gara, azal polita. Azala antenolariak egin du. Antenolariak norbei bada. Bueno, eta barri bat... Dut ez duten, bueno, ez dugula harremanik, baina, jode, antenolariak zaki eginen publikatzen zen zaki garaitik, lokutzen nahi dut, eta benetan, uste oso maia geratu dela. Bai, barruan ere paratu du hainbat, eta, bueno, ilustrazio, ez denei, alegia elezar guzti jarri, baina tarteko batzuei, bueno, adibidez azaltzen dugu, adarbakar edo ninko nio, eta poliki dela dira. Jo, beti erreparatzen dugu esanguratzua delako titulua, ez? Elezarren bidetik, eta bueno, elezar, errantzar, eta beti ere nahazgar izan daiteke, ez da, elezar, leyenda bezala ulertu dako dugu, beti aipatu ya duzu, horretu duzu, leyenda zalezaren. Bai, leyenda, bueno, zeratik elezarren bidetik. Berez, elezarren bidetik barrena. Zerratzen hori, ez dela egiten hau da, periodikoan publikozen zaiaren tituba. Ordu, zelderro bakar batean sartu datzen, eta elezarren bidetik barrena logikoa gualizateke, ez da? Zerratik elezar, leyenda beharrean, momentu hortan, entzutetxua guai dute egurako, bezu bertzen historiorik. Eta horre elezarren barruan sartzeitu denetatik ez lehen esan den bezala, leyenda batzuk eskrito zenzo, merezi garren mendeko leyenda, bueno, azpigenero bere arau finkoa dituen hori, eta baita herri kontakizunak eta pasadizuak eta egungo idazle batzuen gazte bertiklatuak ere bai. Joanen garela errandugu eta etorri ere bai. Eta liburua eskutan dugula beti ere, zekaldean edo solapa izten den horretatik, tarteko osorik edo
hartuko dugu. Dira, zazpi Euskal Herrietako elezahar sorta ongi hornituta, edo ongi hornitua eskaintzen digun Ansok bere lehen liburuan. Kazetari estilo zoriaz idatzia daude, ezin beste. Agertzen diren lekuei personaiei ongi lotuak. Behar bada ez dute erabat aseko espezialisten berdina. Ez da hau, haientzat egindako bilduma orotarikoa. Baina elezaharren bide liluragarrian barrena abiatzeko zaku polita da. Zaku ura isuriz doana sorginen bidean. Bueno, horrek ere eman dio, lustre liburuari, ondo gendiko zinen. Hoi pentsatzen dina segidezitako izan. Bai, egitero izaki. Bada horre lerro bat... Zoliaren agustatuta. Zoliaren, ondo. Mira, ez dut erabat azeko espezialisten jakinina, eta armoik edo ez. Horiek izan da eta aurreratu diguzu, Elezahar, leyenda, bueno, anitzak eta bariatua, beretarikoa da hori hemen, nola nahi ere Euskal Herria beste askotan bezala, eta horretan behar da zikoara gure burua goripatzen, aberatzea edo, nola dagoen leyendaen kapitulua, bueno, nire gertzen zait horretan, Euskal literaturan gertzen ziren bezala. Ikusten dut Paloma Zabala, baina nik ez dut ezagutzen azken zokora, no? Nik ezagutzen dudan azati bada, eta ezagutzen dudanaren arabera, izugarria beratza da. Bueno, nik ez dakit hori nik aurkezmen egin duen piratu jantzita. Bai, ikusi dute, prensan ikusi duen, hori ederi da, agian ez dute buruan erabazkertatuta, baina egia da. Horrek bazuen esplikazio bat, zan, Euskal Herriak leyenda aldetik sekulako altxorra duela, eta hau nik egin dudana izan da altxorkutxa ireki, altxor kapa altxa, eta benbegirtu bat egin. Baina, barrundetan zertu nahi duena, hemen, justu, liburuaren azken erantzinen horrela, horki dezake mapa, altxor mapa, eta jokua. Ondua, dena den, eta liburua irakurri dala, bai, norberak esaten dugu edari, jotia, hau ibili da eskualde, ibili da liburutegitan, eta barrura goazela eta bien epilogoa nire honek ez nolako ikusi, eta bien ez delako asaltzen, biografia eta ohar batzuk, non de montre, aurkitu dituzte historia ere. Hori zetan, periodikoan publikatzen genituenean askotan ikizkieten galderak. Eta montratzen dituz historia horiek eta horrela, eta duen, nizietzen egiten, nauzietan iturri aipatzen. Bidezkoa irutzen zidalako, eta hori batetik, eta bestetik, aukera amaten batek, nire gona bali madut, pilatzeko ez da. Eta hori ikusi genuen, nazkin hori, mapa hori, interesantia izan zitekela. Alata guztiz ere, nik ez dut aparteko ikerketa lanik egin biblioteka tantzekoetan, bakarrik guztoko dut gai hori, eta orduan etxan ditudan liburuetatik, egienak bintzat etxan ditudan liburuetatik, sabesten batzuten duten. Eta orduan, referentzia dira bibliografikoak, baina tartekatzen ditut ohar batzuk, horietako batzuen atzetik ibili nahizelako ni tokian topiko behiratzen girotzen. Ederki, agian gero ikusiko ditugu horietako batzuk, denak begiratuz ez da bordari, baina beste galderatxo bat beti formaren aldetik edo egitekoren aldetik, idazteko moduak muga batzuk jarri dizkizu hau, liburu gisa egiten hasita agian ez denik egingo, aldiz, azkero egin behar horretan egin behar. Gero ere, tarte behar dutu, egunkari bateko, tarte batean eta hanetago jartzea, proposimila eta gazer gehiago. Orduan, horrek, akuilu gisa, gero muga, Gero eta batera, ez da? Hau, proposatzen ez baldin badiet, eta ez baldin badiet lanerako egin behar, seguruen ez dute egingo, eta egitekotan beste zerbait, ingo nuke, ez hau. Orduan, horrek baldintzatzen du goitik bera liburua, ez da? Testua dira, zinbestez laburrak, gauzak historia kontatzen dira inguru gabe, zuzenean, zolia ez zuen Inazio, eta hirugarren ezaugarria oso bariatua behar duela izan, ezin dezu gai bera behin eta errepiratu, hor sarte behar dezu galkutasun ezkoa gero, ikusiko dugu ere bidei izan dituzten horietako batzuk eta gero ere eskualdeak eta beste.
Bidean bide goazela, baliteke baten bat, azken mundean gurekin bildu izan, ez? Bidean barrena, ele zaharren bidetik barrena, eta ele zaharren bidetik barrena gabe, liburu baten izenburua da, Martin Ansok idatzia, eta berean, maitasuna, mendekua, bertzaletasuna, saldukeria, gaiak, benetarikoak, bariatuak, unibertsalak ez duzki, berak esan digu, ondo lertu baldin badiot, iniziaziorako izan daitekeela, liburua gehiago nahi duenak, bila bezala, baditzen mundila, ez, eta galdera, norentzat izan daitezke, zuzen horrek idazterakoan ikusi duzu jende, aldetik, propioago bat beste baino, Nik uste dut, edo norentzat izan daitezkela, baina, bai iruditzen zaidala, laburra direlako, zuzen zuzenean idatzita daudelako, umore puntu bat ere badutelako, bariatu direla, behar bada gaztetxoentzat proposak izan daitezkela, berezik proposak izan daitezkela. Gaztetxoentzat, izoteza ez, umeentzat, hor, politikoki zuzenek ez diren gauza asko agertzen direlako, lehendak hola dira, oso korapilatxoak eta oso trukulentoak askotan. Haietako bakar batzu hori ere irakurtu kalkulu izan daiteke. Hoxe da. Batzuk ikusi aldera, ipatu diguzu, zera, pegata jantzita, eta egia goban dukala. Hori, argazkeri goban daukar, eta hola, azaldu zinela, prensan biara mundian edo zela, eta nire badota pirata jantzuaren bizitza harrigarria, hori bera, Pedro Larraondo itxaltzizon bilbotarra, eta hola bukatzen duzu ez, hola pirata izatetik, gero jantzitatera egitzi baitzen Pedro Larraondo, alaxe, jantzi izatera pasatu zen Pedro Larraondoren bizitza, irakurri behar duzuko baina. Nire ditxo, behar bada, baina bilbotarra zela kontuan hartuta, hortan, Donostiarra izaki, haigan, bilbotik inork editu azizun, horrekin esan izan da, egin ala izan zenuen kontaktu hori jendearekin. Hori justo, bueno, zer gaino lehen, argite behar nik, Donostiarra tipikoaren zalde hartatik, oso Donostiar bilbozalean nahi zelako, bilbozale amorra. Askotan arazak izan ditu. Ez, hori justu, nire zaitzen ditzen, hori gero konturatu nahiz, askotan zaitu egiten nintzen bitartean, kontratzen umore puntu bat zartzen, hau baino gehiago, ez dakit amua den, ez dakit, gaiari heltzeko modu bada. Nik, nekien tarteka egiten nintzen zartzen, baina liburuari begira agerrizatu ditugunean, konturatu nahiz, tarteka eta ia gehienetan, naula ditu hori ez da. Eta, bueno, kaso honetan ekorretzen naiz, lankide bilbotar bat izan nahi zu, hau biditxo irutzen altzaizu. Ez horre. Bueno, besteren bat eipatu aldera zaterako, Monterroso eta Arrazola batea, gero erizugazki horiek izan ditu guztie, gero natia talerako ekarri duzu Monterroso eta hola. Bueno, euskaldun izaera, ez dut nire irakurrikoz eta nin daude irakurtzeko, eta besterik ez, baina, bueno, hola bukatu dut, hona hemen Augusto Monterroso, euskaldun baten lepotik hartutako literatur mendeko indigenista, alegia, Arrazola badea edo iztide daukala. Hontan ere, bueno, euskaldun burua ere historia zehar egin eta kokatu beharra ere badago, ez? Nola baduden ere, Arizpen kasuan Napoleon parte guta ele bakarra izatearen eta abantaila. Oso polita da. Hola, zanez, San Juanak bai pasatu berrian ere eta izpide izan duzu. Nire honek, puntatuta erabat, baina, bueno, San Juanek ere zurazkitzen dituzte nire zaharrak eta kontu gari, ez? Niri horra agertzen da, niri gehiago gustatzen zaizkidanetako bat, bizotxoarena. Bizotxoarena, eta gaina, bukatzen duzu oso bizotxo, hori da irakurriko dudala, bida. Beraz, aurtengo San Juan gauean, agian entzungo zituzten gure entzuleak. Aurtengo San Juan gauean ere, une batez, harriak ogi eta urak ardu bihurtuko dira. Aratu dira. Eta ondorioz, betiko zorion alortzeko aukera izango da, baina nino, horren zain, ez egozte da, haukatzen dizuet. Eta ez galdetu zerretik. Aligia, horrek ere badauka bere humore edo ironia puntua dukateko. Bueno,
gehiago badira, eta horietxek, gure, entzulei, ezketatean dugun liburua, horrein ere segituko dugu, paregal galderakin, ez zuten dira. Bai, eskritzen dugu liburua, eskritzen dizkiegu elezarrak, eta pare bat kontu gehiago, beti ere tartenekin bukatu aldera. Zera, esateko, bidean bide, jende esanguratsua saltzen dela, ez? Bai dela historialari, gaur egungo idazle, bai lehendatan gurean nahi diren aipatuak, ala nola Jimeno Jurio asko barondia da, kampion eta hola, tira, hori guztiak bideide, konsideratzen ditugu, zer izan dira bide. Niretzat iturri izan dira. Aia nire hori bidetik eramana, petan dut izanela hor munduan barrenda. Iturri sorgindu bat, hori ez dugu aipatu, baina ez dugu komeni dela, ez? Eta Inaziok esatzen duen bezala, zatu, ez da, izoginen dira, elezarrak hori labildelako. Horrek zerikusi ditu, gero oso prez banau jarriko esun kanta batik. Mai izeneko, ipatzen duten nola, lortu zuen, egun ez oreina eta gau ez mai izateko doaina, eta ura isuriz sorginen bidean, lortu zuen. Inoizek horregatik jarri zuen. Bueno, denbora gilik ez daukagu, beste atal bat daukagulako, eta horregatik ere gauzutuko. Eta nire honek, galdera simple bat, zer eman dizu liburuak? Bueno, posta dituzak. Bai. Lan egin. Bueno, lan egin, lortatik oso pozgarri izan da. Uste lehen komentutu dela, biltzen gara gure trintxeratik, gure lanak material fungible izaten dira, egun batetik bestera ez duten nolako. Eta kaso honetan da polita, gusto egun batetik diferente. Da, oso. Bueno, baitatu diguzu eta horregatu diguzu kantua, berezia zuretzako maili, edo, kantua esan edo. Bueno, musika hori guztien zait, txundita, berezik kantori guztoko ditut, baina beste musika asko bai. Gertatzena, kanta horrekin, hemen, agertzen da, edo kanta horretan oinarritutan agertzen da leyenda bat, edo agertzen da kanta horren izan nahia esplikatzen duen leyenda. Ondo da torkibula dira, hori da, aproposa. Augusto Monterroso idazlea, Tegucigalpan jaio zen Honduraseko hiriburuan. Baina bere ez edakigu zergatik, eta Guatemaldar bezala ekarri izan da, eta horrela zen, zendu baitzen noain bi urte, jakin berri dudanez. 1954 urteaz geroztik Mexikon bizitan zen, eta hango txat nik uste dut konsideratuta zegoen edo ikusia zen dintzat. Herrialde hartara arrazoi politiko zirela edo direla tarte joan zen, eta esan bezala nazionalitate guatemalarra zirkan. 1959an hasi zen bere lehen idazlanak publikatzen, obras completas y otros cuentos izeneko lana da idazlean aipagarri horietako bat. Parodia, fabula eta intxegua landu zituen bereziki, humore beltza eta paradoxa, gehien bat, guztoko edo zuzaten zaugarriak. 1958an Bilaurrizkia izeneko sari irabazien eta 1988an Agila Azteka izeneko kondekorazioa jaso zien. 1986an bere errekestaldia maitutzat jo zuen, eta orduan Juan Rulfo narrazio saria eman zioten. Harrezkero, cuentos y fábulas y lo demás es silencio izeneko liburukian bere fikziozko obra guztiak bildu zituen. Horixe ekarri dugu Martin Anso gure gonbidatuak, Augusto Monterroso, zergatik edo zergatik berezien bat, honezkero aipatu dugu liburuan ekarri duzula. Bai, ez da berezik kontrolatzen dudan idazle bat. Gertatzena, liburuan, zuk aipatu duzu mendeko indigenista,
Eta horrek nire liburuan alegia agertzen den ipuin bat oinarrituta dago Monterrosoren ipuin batean. Eta horretik aipatu nenduen. Santa bezala liburuarekin bat zetorrelako. Ederki, bueno, ekarri guzu agintzen zerbait entzuten duela zukaldean, ez dakit lehenko binumerozko disko zelako, baina lasai. Etxean bezala gaude, jarriko dugu berriz ere gure sintonia, eta dekintze delako hori, nahi izunean. Era, tira, mingaina korapiatzen. Bueno, beste ditu korapilatzen zego ordu lasai. Cuando Fray Bartolomé Arrazola se sintió perdido, aceptó que ya nada podría salvarlo. La selva poderosa de Guatemala lo había apresado, implacable y definitiva. Ante su ignorancia topográfica, se sentó con tranquilidad a esperar la muerte. Quiso morir allí, sin ninguna esperanza, aislado, con el pensamiento fijo en la España distante, particularmente en el convento de los Abrojos, donde Carlos V condescendiera una vez a bajar de su eminencia para decirle que confiaba en el celo religioso de su labor redentora. Al despertar se encontró rodeado por un grupo de indígenas de rostro impasible que se disponían a sacrificarlo ante un altar que a Bartolomé le pareció como el hecho en que descansaría al fin de sus temores, de su destino, de sí mismo. 3 años en el país le habían conferido un mediano dominio de las lenguas nativas. Intentó algo, dijo algunas palabras que fueron comprendidas. Entonces floreció en él una idea que tuvo por digna de su talento y de su cultura universal y de su arduo conocimiento de Aristóteles. Recordó que para ese día esperaba un eclipse total de sol y dispuso en lo más íntimo valerse de aquel conocimiento para engañar a sus opresores y salvar la vida. Si me matáis, les dijo, puedo hacer que el sol se oscurezca en su altura. Los indígenas lo miraron fijamente y Bartolomé sorprendió la incredulidad en sus ojos. Vio que se produjo un pequeño consejo y esperó confiado, no sin cierto desdén. 2 horas después, el corazón de Fray Bartolomé Arrazola chorreaba su sangre vehemente sobre la piedra de los sacrificios, brillante bajo la opaca luz de un sol eclipsado, mientras uno de los indígenas recitaba sin ninguna inflexión de voz, sin prisa, una por una, las infinitas fechas en que se producirían eclipses solares y lunares, que los astrónomos de la comunidad maya habían previsto y anotado en sus códices sin la valiosa ayuda de Aristóteles. Hola, bueno, Augusto Monterroso ekarri dugu izpide, baina beste idazleren bat ere etatu diguzu, liburuan ere, agar bakarra dela eta, okerrez da naiz, uste dut ere aipatzen duzula, edo agian beste testu edo ere zarren batean. Joseba Zaren india dugu bera, ez dugu orkestuko laziazmeaz, baina uste dut ekarri duzula bere, testu, literatur testu bat, eta zego zezen den. Monterroso gaztelaniaz irakurri duenez, lanzetzen den bidezkoak dela euskal eta aukera prest zer gain dia, ez oso originala baina tira. Zein liburutik dago, uste dut, ni hemen zemingoa, hori da. Jarriko dugu berriz ere gure sintonia, eta nahi duzunean. Imaginazazu Franz Kafka Pragako kale batetan. Ez, Pragan ez, beste ziudade bada. Imaginazazu Berlingo kale batetan. 1903ko azilean etxez aldatu ziren Dora Dimant eta bera. Grunewald Streis, 13, mediko baten etxeko gela bi alokaturik. Imaginazazu jadanik tuberkulosiak harturik zegoen idazleura kalean barrena paseatzen, arratsalde lainotu eta barean. Ume bat negarrez espaloian, Franz Kafka hurbildu eginda umearen gana, aurpegia gatz zurigorriaren azpien estaltzen duen eskatxoaren gana. Bere panpina galdu duelako dago negarrez. Ez da galdu diotxo Franz Kafka. Ez dela galdu, negarrik ez egiteko, panpina joan egin behar izan dela bidaian, eta aldentzea tristea zitzaielako, ez diola panpinak umeari adio esan. Zure panpina duela gutxi aurkitu dut, dio Franz Kafkak, hiri urteran, eta izkiriatu dizula esan dit. Imaginazazu umea, masaileko negarran puluak, ukabiltzoaz lehortzen. Gizon beltzaran ari, mezulari ez ezagunari begira, geratzen da umea, bere begi urdinen gutzutik. Mezularia Franz Kafka, kalean gora doa, bere traje beltz eta urrats geldoaz. Mezularirik ministerio zuenaren gizan kale kantoian galtzeko. Umeak, urrengo asteetan, panpinaren gutuna jaso zituen, bidaia harrigarri bat kontatzen, geroago eta urrunagotik. Horra, Joseba Zarrinen idazlearen pasarte bat, nire hemengoa liburutik, aurretik Augusto Monterroso ere izan dugu izpide,
Eta gurekin izan duguna, Martin Hanso eta Augusto Aldiz. Izan ere, Donostiarra bera, eta ez badu gaizki aipatu, berako horazi nahi dugu, liburuaren, elezarren bidez, liburuaren aurkezpenean, pirata gisa azaldu zela, bai, liburuaren atzekaldean, dela, pensa dezakegun, pirata bat azaltzen zaigu, agian beste egun batean eta beste liburu batean azalduko liburuak eta pirata edo itxasagoarekiko bere izaletasuna, ez? Garba. Bueno, eskerrik asko, baina tira, asko gabe, bukatzeko ere beste kantu bat ekarri diguzu, ez da ginen eronek apuntatu dudan, zuzuk gogoan dakatu, baina handeria gorarik, Handeria gorarik, bai. Bukatu eta Angelaldek eta Maieien artek. Bueno, Beste balaba. Hoxe, eta ziurrazki ongi, gaurko gure saioa girotzeko. Ez hori ere, mila esker. Zuei.